Argiaren podcastak. Kaixo, Gorka Peñagarikano naiz eta goizean argi buletina idazten dut. Aktualitatea nire eta gure begiradatik aztertuta. Arpidetu argia.eus/buletinak helbidean eta goizero irakurriko nauzu zure postontzian. Mil esker. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about... Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Lagun artean kuadrilan egiten diren jolas hoietarako ez, galdera bat botata bakoitzak erantzun dezala berez, galdera ona izan daiteke norekin etzen dituzke oporra pasako, o norekin bai. Egia esan, norekin etzen dituzke pasako zerrenda nahiko amaigabea da, Tagusamer edizion honetan ari gara ideia batzuk ematen, ez? Gizon fascistak en general, esango dugu, baino falta zaigu bat, etxekoa falta zaigu. Bai. Etxekoa, oporra gertukoa. Etxekoa igual, ja pasai naiz horri igual. Bueno, ez zain beste igual, Bai, ze neko data ezaguna da, eta bilkura ezaguna, 1940ko urriaren 23an Hendaiako geltokian egin zena. Lehengo asteko protagonista, Hitler, eta aste honetakoa bildu ziren. Kafe bat. Kafe bat hartzeko. Ez dakit, egia da, akordioak ez zituzela lortu, gero aurrerago lortuko zituzten, baino hortxe gehiatu zen argazki hori. Hitler eta Franco, ez? Franco, que tiene el culo blanco. Bazpare doinuik ez diozu jarri. Ez. Lehen, esango dugu, lehen ja kantatu dugu. Hori da, bai. Aurrek grabatzen hasi aurretik. Bai, girotzeko kantatu dugu. Eta hori Frankoren oporrei buruz hitz egingo dugu, eta hortarako oso urrutira ez dugu jun behar, ze Hitlerrekin egin zuen bilera hartara, joatea ez zitzaion asko kostatu. Frankori, ze bere oporretako etxea Hendaiatik oso gertu zegoen. Hendaiako geltokitik zehazki 23 kilometrotara. Begiratu dut Google Mapsen. Bai ez, hori nintzen pentsatzen nola daki honek. Bai, ze Donostia Hendaia jartzen baldin badezu, 24,5, 25 jartzen du, baino berez geltokia sarreran dago, eta Aietetik geltokira horixe 33 kilometro pasatxo daude. Esan dugu ja, beraz, bere etxea Donostian zegoela, Aieteko jauregia zela, ez? Eta hain zuzen ura izan zen, 1940koa izan zen, Frankok Donostian pasa zuen lehenu da. Guztira 33 urte pasako zituen, 1973a izan zen Donostian pasa zuen azkena. Berez, 1975 garren urtera arte, hiltzen arte, udako egoitza ofiziala, oraindikan ere Donostia izan arren. Hay tiempos aquellos en el que el estío se pasaba siempre con ropa de frío. Nadar con la ropa dentro del desván. Aquellos veranos en San Sebastián. Catapum, doña Lola, alza para arriba el rompeolas. Catapum, catapum. Aquellos veranos en San Sebastián. Zango du ni bakarrik ikusi dudala nola motibatu zaren kantu honekin, eta parentesia itxita. Oso ondo girotzen dula iruditzen zait. Bai, girotu bai, egia esan bai. Ja eraman gaitu Frankoren oporretara, ez? Donostiko Aieteko jauregira, ja pixkat giroan sartu gara. Hori da, bai. Berez, Donostiako udalak, 1940ko maiatzaren 3an erosi zuen jauregia, ordu arte esku pribatuetan egon zena, eta erosi zuen, hain zuzen ere, Frankori udako egoitza moduan eskaintzeko, eta Frankok... Franko da, orain arte aipatu ditugun fasistetan, bere oporretako etxea erosi ez duen bakarra. Bai, ezakit idazten bazekien edo ez, baino, idaztearen truke ez zuen beste fasiste jarrako honek ez zituen artikuluak idazten. Bintzat ez zuen jauregiak erosteko
adina, ez dakit, katxerik, edo beharrik ere ez, udalak eskainin zion, berak erabiliz izan, ez? Eta zergatik esan zuen baiet, doan zeolako, hori arrazoi potente bada, baino zergatik aukeratu zuen Donostia, ez? Hiria eta zehazki Aieteko jauregia udak pasatzeko, historikoki, tradizioz, Espainiako errege familiaren, eta beraz, gortearen, hau da, noble askoren, udako egoitza izan zelako. Etzen eguraldiagatik, o... Bueno, egia esan, Madrilen baino fresko gongo zen, hori bai. Eta uda pasatzea, baina adibidez, gobernua ere osorik trasladatzen askotan Aietera, eta bai bertan... Claro, eske porrak ezingo zituen. Bai, ministroen bilerak eta... Claro. Hori, bai. Claro, mantendu behar da, erregimena hori da. Indarrean. Eta berez, 1940an hasi dugu kontakizun hau, baino berez jauregia bailengo dukeak eraikiarazi zuen 1878an, baina handik urte gutxira uste dut Ondarreta inguruko beste erekin bat erabiltzen hasi zirela, dukesak eta Aiete udalaren esku geratu zen, eta Frankori baino lehen, 1887an udalak Isabel Bigarrenari eskaini zion, erreginari, eta gerora Isabel Bigarrena bai egongo zeran, bereziki Maria Kristinak erabiliko zuen, eta beste bizitari ilustre batzuk ere izan zituen jauregiak, adibidez Victoria, Ingalaterrako erreginak, ere egun batzuk eman zituen Aieteko jauregian, eta Donostian bertan gero 1893an handika urte gutxira Miramar jauregia inauguratu zuten, eta ja errege familia hasi zen oporrak igarotzen, ez? Eske zema jauregi Donostin, ez? Bai. Normala, lako leku ederrean. Hasi gara. Eta zergatik aukeratu zuen, horrek Frankori, ez? Ematen ziona zen nolabait ere, ez dakit, irudia, ez? Bere irudia hobetu edo aldatzeko aukera ematen zion, ze errege eta noblen udako iria izanik Frankori botere aura bat, ez? Monarkia aura bat erasten zion, eta kutsu monarkiko bat, eta nolabaiteko zilegitasuna ere ematen zion, ez? Bere regimenari, ez? Beste modu bat esan da, akomplejatu bazan. Quiero entrar en tu garito con zapatillas que no me miren mal a pasar. Estoy cansado de siempre lo mismo, la misma historia y quiero cambiar. Me da pena tanta tontería, quiero un poquito de normalidad. Pero a ver, mírame y dime tronco, no veo ni sitio y no puedo aparcar. Estoy muy harto de que me digan si no estás en lista no puedes pasar. Solo entran 4, tenemos zona super mega guay y ni calaveras. Posture hutsa zen, Frankorena. Bai, baino baita ere nazioartean ere laguntzen zion, edo laguntzen omen zion. Irudia ematen ez. Bai, irudia ematen ez Donostia, ez dakit, kosmopolitagoa, ez, prestigiozko irudi, eta batez irudi irekiago bat, ez, igual ematen zion kanpoko agintari harrera egiteko, ez, Donostiak eta ez, Madrileko Pardo, ez, jauregiak. Eskerra garai hortan, ez zegoen Instagramik talakorik bestela, ez du nahi imaginatu, ez? Frankore oporretan gosariaren argazkiak igotzen postureoa irudikatzen. Ez dakit. Hasita. Bere emaztea, bere kollarekin, lepokoekin, bai. Kontua da, zergatik, Donostia zergatik aukeratu zuen, ez? Badakigu, zergatik Aiete eta ez Miramar. Miramar, hortxe ondartzan ondoan, ez? Aiete ondartzatik... Urruti dago. Urruti, ez? Nina izango nor, baina... Aldapeta izeneko aldapa igo berdezu. Hortarako, egia da jauregien fatxada nagusia itsasoari begira dagoela, hortik itsasoa ikusten da, baina urruti dago. Bai, ondartzaren lehenengo lerroan ez. Baina horregatik ze Miramar oso agerian dago. Eta segurtasun arrazoiengatik, Aiete, azkenean seguruagoa zen, ez? Batez ere, erekinak inguruan dituen lorategi edo duen parke osoa, oso zabala delako, eta gainera resistinguratua dagoelako, eta esan duzu etzela egon. Ez, Aieteko jauregian, uste dut ez, Miramarren bai, baino... Jauregia berez neoklasikoa da, ederra da, ez dakit, Bila Mussolini baino politagoa. Interneten ikusi dut, Bila Mussolini bezala, gauza berdina egin dut Donostiko Aiete jauregiarekin.
lotxa pixkat mangoliak, baina, esan dugu, eraikina bera, neoklasikoa zen, ez dauka bestera berezitasunik, baina lorategiak parkea, nire ustez oso derra dira, eta esan barra dago jauregiarekin batera erekizutela, ez? Baina zazpireun da, beharkatu 1870ko hamarkadan, eta lorategietako arkitektoa izan zela Pierre Dukas izeneko paisajista baionarra, eta bere formazioa edo Versailleseko jauregian egin zuela. Eta batez ere, itxasora begiratzen ari den fatxada aurreko lorategian hori neko garbi ikusten da, ez? Oso lorategi garbiak, oso geometrikoak, ez? Oso frantziarrak dira, ez? Eta beste aldean, atzekaldean eta parkearen beko aldean, zeztaki badakizu, baina amararaino, morlaseraino iristen da parkea. Bai? Bai, izugarria da. Vale. Eta hori pixka bat naturalagoa, basatiagoa, ez? Nik esan behar dut, oporraldi guztietan, hau da nire favoritoa, ez Frankoren gatik, baizik eta ni aietekoa naiz. Ja, bai, etxean, horregatik gustatu zaizu, etxean. Bai, oso, ez nahet, handikan 1 metro dara bizi izan naiz, zinintzen, eta orduan asko jaten ginen parkera, 77an iriki zuten publikora, eta hori, nik 3 urte nituenean, eta oso polita da. Gonbite egiten dizut, joateko. Oso ondo, joango naiz, zematen dizut. Baina azkenean entzan hain segurua, ez? Bai, ez, segurtasunagatik. Seguruagoa bazen, zergatik izan zen, aieten, Frankoren aurkako atentatu saiakera bat, 1962an, ez? Aieten izan zen, nire auzoan izan zen. Norbaitek espadaki, nagore aietekoa da. Baina etzen izan ez jauregian bertan, ez parkean barruan, baizik eta jauregirako bidean, ez, aldapetan. Atentatu hori defensa interior, talde armatu anarkistak prestatu zuen, eta asmoa zen errepidearen azpian lehergailu indartsu bat detonatzea, Frankoren autoa gainetik pasatzen zen unean. Kontua da, inteligentzia zerbitzu frankistek anarkisteren asmoaren berri aurrez jakintzutela, eta defensa interiorreko kideak atxilotu zituztela. Atentatua beraz, bertan bera geratu zen, eta ez zuten lehergailua detonatu. Baina, metodoa behin probatuta. Hori da, adituek diote Frankoren aurkako saiakera arriskutsuena izan zela ura, eta aditua izan behar, hori ondorio izatzeko, zuk esan duzun bezala, hori izan zen entxegua edo, ezen ondo atera. Baina handikan 11 urtera, 1973an, etak erabili zuen metodo hori, ensaio error. Bai. Eta esan barrik ezago oso arrakastatxua izan zela, bigarren proba. Bai, hori da. Pena da, nire ustez anarkistek saiakera, hartan, arrakastarik ez izatea, aukerarik ere ez izatea, detonatzeko, eta agian pentsatuko duzu, indarkeriaren apologia hau ez dela oso bateragarria, eta kontrasanean dagoela gaur egun aieteko jauregiak izan duen, hartu duen izaerarekin, 2011ko amaieran bertan egin zen, naziarteko bake konferentzia. Karo. Errege eta diktadorez gain, beste jende bat ere egon zen, Kofi Annan, Jerry Adams egon ziren. Beste simbolismo bat emateko lekuari ere. Eta gaur egun bakearen eta giza eskubideen etxea da, ez? Eta orduan, hori, atentatu baten alde egitea. Giro ederra, ez? Bai, azkenean nik uste espiritu horrekin, bakearen espirituarekin badatorrela zen, nik uste 13 urte lehenago hil izan balute Frankok bake ederra emango zula. Periodiko guztietan Leherrien hilotzaren ondarra Karrasika estatuari gerra Gara beti bakean utzi arte Bakean utzi arte Argiaren podcastak.
Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu egin argiako kide.